Pilota zalientzako behatxo egun berezi zeizen zan, eh? Da, oso unkigarri, eh? Batez beti tirentzako, eta beste leku zirudi hauek. Bai, bai. Agradece, ahí me han puesto los focos y no lo veo, ¿no? Ahí está, bueno, está mi familia, está mi mujer, Yolanda, un beso, cariño. Mi madre, falta. Emocionante esta, Mikel, eh? Ba, bai, bueno, ni ez nun aukera izan guzteko partidok inun, da, baina, bueno, berakien zehoz ere egon du nintzen, hori bineleno, eta hor zut, bueno, zan duden pilotaria, gotitinez, zer zabaregu ez, zan duden pilotaria, niretzako ahondiena, ez, ni berakien tokatu zaite bineko eta jokatzea eta, eta, bueno, nire garai honenetan, eta urzute bere garai honenetan bai, da, bueno, beti jamatik zikion, da, bueno, pilotari bezala, profesional bezala, txapela bendu, getzeko modu. Bago zuan edoktarik edo lan, beragaz, olan zitako... Bueno, bai, ni berakin... Anekotarik. Bueno, kontra ere jokatu askotan, eta elkarrekin, parejare, bai. Da, bueno, bestu eritotan beti tipo alaia, beti zirikatzen, beti... Da, ez du maitzen, ez da, bueno, nistu dute... behartzun bezala joan dela, diote omenaldia behartzun bezala, eta uste dut bera... Bitu hortze dago guz imagena, zua bizok, alkarren kontra jokatuten. Nola gogoratzen duzuzuk partidua? Bueno, partidua hoik, nire bera kontra beti, bueno, nire gustatu izan duzait oberen eri irabaztea, ez? Eta, bueno, egia esan da horri Augustori irabaztea oso zaila zen, eta frontetik kanpo inbatzen joan, ez? Beti edo zin herritan edo korredore zatea edo telebista zatea edo beti bera amatzen zuen eguneko eguna eta, bueno, profesional bezala uste dut, eta, bueno, gero persona bezala ere jende oso ona, noblea, eta, bueno, hor frontoian ez, frontoian abalin batzun utxian utzi, utxian utziko zuen nioa, bueno, ni persona bezala, ni lagun nahut, eta... Bitu, batzu ez hau nire basi, baina ikusi zenuten partidaz, da? Jentez gora arte gontzan, frontoia, eta, bueno, esan ezagun, 2000 partiduta gero, 43 urtegaz, erretiratu dala, eta sasoian egon da, eh? Gaztei askotan nire basi, bueno, atxoko partidua justo Irujo eta Ceciloren kontra, bagaldu egin zuen, baina hor egon da sasoian, eh? Bai, Augusto gainera, bera esatu zuen monopolioa, hor duen aserartzen zegoen bakarri, eta, bueno, Aspe berari hartu egin zion, bera puskatu zuen, enpresa hori, eta, bueno, uste dute, pilota mundua Augusto hori, ba, bueno, zehoz zer asko zorri hola, ez? Pei, Josube? Horri tanto hitz jazalia, eh? Pilota zali ezara. Bai, bai. Ni txikitatik. Eta titin zali ebe bai? Eto beste gogo batako zu. Zaletasunak igual ez zeitu tebekitzen, baina bakoitzari bere terrenoan, eta honi tantoa sartzea oso zail ezan. Oain, hombre, bakarka jokatzeko frontoi guztian da, baina han bere txokoan, etzeon, eta beste igalduara zire, bai? Zete horri sartu dara badio tantua, askotan, txapazpia edo nabait jakuntzaik, eta, baina, bai, bai, hau... Baina, atxo, itxi behar zioten nire bazten ez da, berazken partidu izen da, Irujok eta Cecilio. Bai, hemen ikusteko zena nolako den pilota, ez? Nahiz eta berazkeneko partidu ezan, hemen ez da ez zerbarkatzen, ez? Gainan, bueno, hor apostok eta daude, eta, bueno, bera, behitu, oan dela zenbeste urte, frontoi xuriak eta da horneko, bai, bai. Bai, irudi batzu gauz ikusten hasierakoak, gazti hauten, denpora ez talperri pasatzen, nontxako bez. Ez, agi erran da, bueno, ni berakin anu eta eukin nola San Juan egunen, egon duzen Eibarko frontoia itxia iru lau urtez, eta, bueno, San Juan egunekin dituten berriz ereki, eta, bueno, bere kontra joatu ginen, eta mazazpi eta hogeita bat galtzen ari nintzelik, eman zidan pilotazo bat egin begian, eta ekin zidan begia. Eta, bueno, uste dut, bera ni minio makurro pasatu zula, bueltatu nintzen kantxara, eta bera ikaratu da zeon, eta partido irabazi ginen, bueltan behin ginen, eta irabazi ginen. Andoni, zuke pelotagaz bainbeste sufriten duzu futbolagaz? Ez, nik atzo ikusi honen omenaldia, eta, bueno, kigarri izan zen, ez? Nik asako nuke gaur ikusi ditu da titularren artean gehien gustatu zeden adela, klonatu ezin den mito bat, ez? Ez derako beste bat egongo, ez? Hau gire gultzaile izan da, asiratik jokatzeko modu bat zeukan, beti esan da, ez? Boliboletik etorretan nola botatzen ze, bueno, Mikel ere ikusten genuen, ez?
txiribuelta batzuk egiten lurrean, baina honek beste estilo batekin, eta ez da bera bezalako besterik egongo. Gero, hemen aldiaz, ba, pixkat diskrepantea naiz, eh? Pixkat zaket astu xamarra egin otezan, bera mitoa da, herri esan, baina jendeare esaten ari da, ez, ba, joe. Opariak, txapela, segueia, zerra motorra, bestea, pixkate, agurrak, eta beste astu xamarra esan, Horrez da, nakaso herri esan mitoa da. Eta gero, ezagostasuna da hundia daukat, esan ez, ba, historiako horrelari honena dala. Eta bat, ez da osna, nik uste dut ez daukat zelantzarik, Mikelek esango du, baina neta... Bai, Peio saldu duzala... Julian Retegirekin komparaziorik ez dago, niretzat bintzat. Peio saldu duzala, mano-manoko eta, bueno, lautarrin bai, bineo, bueno, frutoi guzian, etxeukan golpea eta hoi, bineo, beti aurrean, beti, beti jamatien, sakean ere, generalin, kuadro erdi bat sakea ematen zituen, eta alare ezin irabazi. Eta, bueno, profesional bezala, izan ditu urteak egun partido joatu ditunak, eta, bueno, partido asko eta asko irabazten ditunak. Ni uste dut, pilota, bueno, paratu den netako ere bai, pilotari bezala, ahondienetako bat, ahondienetako ez dakit, bineo, bueno, netako bat edo bigarren postu nahi nik. Irudiak elitzen die beti pelotari egin da. Eta ni Mikilekin akordatzen naiz, jo ezkerrakin zotaman hauz eta zazpitik atzea bota atzen zuen ahitan. Ja, hori niko hiek hemen dauzkat gordeta, eta Mikilekin beti, oie dira, honek olako egitzen zuen egin, baina niretzako Augusto beti, han lurren arrastaka, ja, mi belaunek egun eta eaman, eta partidu asko eta egun nire jokatzen, udan ere partidu abuztuan lehenago besteak, eta bandera labosei urte, horrek amalo amaos partidu katzeko horrelako nivelean da beti presio bandu da, frontean ez dut inoiz ikusi ridikulo egin duenik ez, igual tanto batzuk fallatu bai, bineo, erridikulo egin eta ez da, gainera uste dut pilotazaleak eta puntuak eta enpresak eta denak behari, eskertu behar diotela, eta uste dut, Augustok eman diola pilotari beste ikuspuntu bat ez. Edo orain, ja, pelota itxi eta retiratuta zein goete da orain. Indela gitzi txartu zen hor, ez da, Logroñiko zinegotzi modure dago, Alderdi Popularrena. Bai, bai. Eta ikusten duzu ezue, politiko moduen? Bueno, ni ez dut uste horre sartuko denik ez. Bueno, instituzio bezala, Augusto, titin hiruarena horre, pues bueno, kirolen mundua hortan, gero ere, bera duke, zentro tenifikazion titin tercero, Joaquin Plazak eta labilena, eta bueno, ni ez dut politikare bezala ez dut ikusten. Eta zeure burue, zuzartuko zeinako lako saltzabaten, politiken edo? Ni gainera politika gero eta lazka gaio maten dit, oseak ez duke sartuko nire burua. Eta bueno, Augusto diru asko irabazi du, eta hori bai gordin dula, horrek seguro ez du. Olako idolo batek, igual eukiko leukarrak aztaz da, abitu horrek Brasilien berro Mario autagai dau. Titin zegaitik ez, ba, igual, hainbeste jarraitza jeukin da, ba, igual politika mebitu arrakazta. Ez dut uste, ez dut uste. Ez, eh? Ez, pilota mundua eta... Mikel, upategi bat edo gola jarrita horren izenekin... Ah, igual, agaso gola, bai. Berak esan da, ez du, politika izan ez daukalako ikasketarik, bera nekazkari guai dela, Tristioko nekazkari guai dela. Eta ez du lan, nik uste dut, aprotxatu dula pixkatu ezaguna dela, baina berak esan du, nik uste dut bera saltxa izango dela hor txe, ba, tenifikazio zentro horretan. Kirolari ari direla bilatzen ez, edo aztertzen ze postu eman, edo ze lan eman, ba, pentsatzen dut, ba, intendenten zakit, ba, zailar ardura duen, lan emat emango diotez, ez dela, gizon bat pelotara tituta olima dago, egunero, ez dakit, astero, zenbat partia jokatzen, ona, ara, mugito, eguan etxean geratzen balima dago, eta labor du, emaztak akatuko du, osea, nik uste buntuko gala. Mikel, igual akaso konkizera eta kapitein modurez duteko, igual bai dago kiz ez da, zeuri kompetentzia purbete itzen. Hori... Gorraek, eh? Han ere... Baingo da, operate, gizongo gorra data, eh? Bai, ura, ez du... Ah, ez duzu gure lako kompetentzirik anguen, eh? Ez, ez, bolo, han... Fotu demai, beldurra, minio, han ez zeko, beldurra. Han ez, eh? Bueno, talek edatu naz gauza batean, Andonik esan dauna, igual... Neketsu ikusi, oza, gutzutzen, neketsu baino, atxoko hori omen aldiz, igual, usegi, edo, apurbete... Eta harriko pari guztiek eta uste merezidu izan dituenik. Bueno, herri esan zan, agarra zan, errespetatzeko da, esan egotez pixkat, eskematen du ez dara beste ino erretiratu. Julia Retegi ere erretiratu zenen, iruditzen zaz askoz edo xumeagoa izan zala, ez beste batzuk erretiratu direnen, ez dakit Aimar eta Irujo erretiratzen direnen horrelako parafernalia edo pompa pilo bat egongo den, ez? Niri bukaran pixkat egin zitzen astuna, ez? Da bero bukaran berizte eskertza, itzegin, hau beste, opari pila bat, zendurtziren agurra, ez? Txapela be bai, eta gero... Lau minutuko bideoa... Lau minutuko bideoa,
ez pixkat beraz. Zegoi bat be bai. Bai, kantxara atera eta partia azte bat gauztet, berroita goz minutu pasaz zirela, ia, beraz. Izan zen, pixkat, komentariak entzun ditu, astun xamarra izan dut zen, ematen dula, bera bakarrik jokatzen dula, eta, bueno, pixkat, astun xamarra nire ere egin zitzaidan, ez, bukararako, ez, irutzen zaila, eta, zena, segwaya, motorrak, zerra motorrak, parafernaliak egitxo. Bueno, bakitzu, egun horietan jende asko parte hartu nahi du, ez, eta, bueno, ni uste ez, bueno, holako omenalde txiki bat eta lan ziotela, eta gaur, ja, bat, bai, horre, bere, ez dakit, tradizion edo hori, omenaldi handi bat. Ne, bueno, herri hoxan da holako gauzak baitxe dute, eta, bueno, hola egin ziduten, eta, bueno, uste dute, bera, mehiz, hor bere ondoan jende dauna baitxu diola, eta, bueno, bera esaten duen bezala, erretiratu dela bere nahi zuen bezala eta bere jendeak inez. Gero, pelotari asko ateraituk. Honen itzalean, da behar bada ez dizkiba inbestetzen, baina zazpi zortzi berrik eta bazarek eta ia Rioxa.